Ba, esango genuke edizio honetan ere parte hartze zabala lortu dela, ditugun datuetan badakigu 162.000 lagunek izena eman edo berretsi dutela, txintxo, eta hori ikeragarria da, eta gero badakigu gainera, pues, aurreko ediziotan izena emandako askok txapa hartu edo etxean zeukena jarri eta parte hartu duela, herrietan ere adierazi digute izena emandakoa baino txapa gehiago banatu direla, eta ariguneak ere, milaka ariguneak sortu dira Euskal Herri osoan zehar. Alde horretatik esango genuke, berriro ere milaka eta milaka herritarrek erabaki dutela euskararen aldeko urrats berriak ematea. Lehen hitz euskaraz egitea gero eta ohikoagoa da, elkarrizketa elebidunetan gero eta jendeago hasi da, eta gero eta jende gehiago adierazi du ere berari euskaraz egiteko nahi hori. Eta ariguneetan ere, esango genuk, aurretik zauden euskara dinamikak indartu direla, edo aurtengo dizioan ere, hainbat lekutan, hausnarketa hori egin dutela, ikusi dutela, aukera dutela, atinguna sortzeko, eta euskararen erabilerarako dinamika berriak sortu direla. Hala ere, aurten ere, ohartu gara, txapa gutxiago ikusi dela kalian, eta nolabait esango genuke, ba, ariketa sozial hori hainbat kasutan ez dela behar bezala biztarazi. Horrek, hausnarketara eramango gaitu, eta askotan esan dugun bezala, Euskaraldia ariketa berria eta berritzailea da, eta uste dut aurtengo edizioaren inguruko ikerketaren datuek, ba, pista asko emango dizkigutela urrengo edizioan egokitzapenak sartzeko eta urrengo edizioaren berpentsatzeko. Ze Euskaraldia ikusi dugu beharrezkoa dela, eta Euskaraldia asko beharko ditugula hizkuntza berritze prozesuan aurrera pausoak emateko.